Bai, egia da, partidua oso zaila epini dela, ez? Beraiek defentsiboki oso ondo egon dira, utxeta batekoa sartu dute, egia da, gol aukera bakarra izan dela, eta, behar bada, lehenengo zatian oso askar nahi genuen jokatu beraien defentsakin, uste dut bigarren zati hortan lasaitasun puntu bat gehiago izan dugula eta joko aldetik hobeto izan gera, ez? Badakigu zenbat balio duen edozein puntu, gaur ikusi da, naiz eta Hueska beko postuetan egon, defentsiboki oso sendo egon da, eta jokalari hone portaera oso ona izan da, ez? Ez dugu garaipena lortu, baina dana eman dute, ez? Bai, uste dute, berdinketa lortuta gero jarraitu dugu erasoan, uste dute taldea ere defentsiboki ondo egon dela, ze beraiek gol aukerak ez dute sortu, pena bat izan da ez garaipena lortzea, baina jarraitu behar da. Bai, egia da, seigarren garaipena jarraian nahi genuela, ez, baina badakigu puntu guztia direla oso zailak, uste dute taldearen irudia batez ere bigarren zatian oso ona izan dela, eta gertu izan dugula garaipena, ez, pena bat izan da, baina uste dute lan ona egin dutela jokalariok. Bale.